Iruña Beleian harresie garbitzen nahi dela diote, eskonbrera berria ikusten deu, eta ikusten ditugu azaletio begiratuta 2 minutun zeramika puskak, burnizko hiltzek, ezurrek, ikatza datazioak eineteko eta bertan labe bat ondatiken seinale, edo etxe bat, eskabadorakin dihozte aurrea eta atzea betiko legez. Iruña Beleiako argazkie eskabadorakin jota fuego garbitzen nahi dena. Behaldiko trintxera egin dute eta gero guztia zabortegira bota. Arrasiaren ate txikie, eskabadorakin industue, gutxienekoz 4 metro terdiko sakonera. Bide pavimentatu baten aztarnak eta bidea zeharo txikituta eskabadorakin.